nire ikuspuntutik izeba bezala. Nik ikusten dut, da ume, harrera pixuetan bizi dian, ume horiei situazio edo normalizatu bat ematea, izeba bat eukitzea, beste edozeinik euki dezaken bezala. Gurekin daudenean edo nirekin dagoenean, egon dianean eta daudenean, nik jende guztiei aurkezten diet nire iloba bezala, beraiek jendeari diote izeba naizela, ez dago ez raroa, 12 iloba dauzkat, hau bat gehiago da. Eta orduan, bera eta nik sentitzen gara gustora eta sensazio bat gaudela familian. Nik beti pentsatu dut, nire kasuan, nik asko jaso dudala. Eduki dut familia bat, beti gertu egon dana, oso maitagarriak izan dianak, ez bakarrik gurasoak, familia osoa inguruan asko babestu nauena, ez? Eta beti pentsatu dut, zor bat neukala. Eta beste ume horiek tamalez ez zutela, ez? Nik eukin nuna orduan, irutu zitzaidan, oso simplea, oso erretxa, ez? Zergatik ez dut emango jaso dudana. Eta, proposatu nun etxean, eta, erantzunak mila desberdin izan zian, baina bai ikusi nun, beraien zazala nire rollo bat gehiago, historio bat gehiago, aktiba naiz, gauz askotan ibiltzen naiz, eta orduan, ondo iritu zitzaien, baina zure gauza. Orduan, egia esan sartu nintzen zalantza horrekin nola hartuko zuten beraiek, historia guzti hau, eta oso ondo hartu dute. Azkenean konturatu naiz ez dela bakarrik ni, diala beraiek, dirala nire gurasoak, dira nire anai-arrebak guztiak, azkenean ezagutzen dute neska, ezagutu dute, kasu bietan bi neska izan dira, eta moitu zaiezeo zer barruan, guztiei. Beraiek bizi duten mundua da hain arrotza niretzat, eta zeo zer ezagutu dut irakaskuntzan, baina ez hain sakonki. Eta niri tokatu zaizkidan neskak oso gardenak dira. Eta kontatzen dizute dana bokajarro, eta batzutan gelditzen zea, ze motxila daramaten hauek, eta hala ere ze normalak diran. Zailtasuna da, baretzea situazioetan kontatzen dizutenean, momentu ematen ni, batzen ez azkeneko aldiziei, eskai diberen nintzen, olako historio bat kontatu zianean, bere historia pertsonala. Hori dago gorrena, ikustea, ze babes gutxikin egon diran, zema sufritu duten, sufritze zu beraiekin. Nire papera izan da izeba irakasle, eta zalantzak neuzkan ondo zegoen ala ez, eta kontrolatu nahi zona dala. Orduan, nik egiten dudana da jarraipen bat, astero biltzen gara behin, oporretan zeo zer gehiago, eta beti lehenengo galdera zer muzun daztea, zer muz azterketak eukidezu aurkezpenen bat, etxeko lanak, irakasleekin harremana, ikaskideekin hasieran. Baina gero ja, nik uste sumatzen dutela benetan arduratzen nagoela, porque nahi esaten didatenean azterketa bat gainditu duten, ez emozionatutzen naiz, baina emozionatzen naiz benetan, nire ikasleei gertatzen zaien bezala edo etxekoei, por supuesto. Eta orduan, datoz ja berriak prestatuta, aste honetan egin eta hau, eta tal. Eta azkeneko berriak, lau irakaslek zorion du naute, eta nik emozio bat, eta musuak, besarkadak, kontakto fisiko hori konturatzen naiz gustatzen zaiela pilo bat, esklusibidadea, ez daude ohituak, beraiek daude pixu baten, ume asko, oso ondo aten ditutan, zorion du bardetz, bertan dagoen jendea, egiten nahi dian lana da izugarria, ni batzutan, txundituta gelditzen naiz egiten ari dian lanarekin, baina ez daukate esklusibidade hori. Orduan gurekin, izebekin daudenean, nik sumatzen dut, diala, bea niretzat bakarrik eta ni beretzat bakarrik, tarte hortan. Eta hori nahi dute, eta hori gustatzen zaie. Goraipatzea, emozionatzea, sentitzea benetan, beraiek azkenean gure bizitzaren parte bat diala eta dira. Izan da oso positiboa. Eta ikusi dut gaina oso interesgarria izan dela, ze bi kasutan biak sentitzen dira pixkat esklusibak. Ze badakite etxean mutia dauzkadala eta biak nire neskak. Orduan, hori ere ondo dago.